6:02 direnean, hasiko gara ohiko osoko bilkurarekin. Lehenengo puntua da, onartzen da. Bigarren puntura pasatuko gara. Mojasoro, akats materiala zuzenketa, osea, una corrección de error material. Zerbait honi buruz? Bozkatuko dugu, PSE. A favor. Alde. EH Bildu. Alde. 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 Onartzen da, aho batez. Hirugarren puntua, Mojasoro, Luzartegi buruzko lehentasun azterlana onartzea eta, alegazioa erantzuna. Zeo zer esateko honi buruz, algo que decir, David? Eso? Pues, bozkatzera. PSE. A favor. Alde. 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 Onartzen dago batez ere. Laugarren puntua da Visesa, onura publiko eta gizarte interes gisa deklaratuz. Laugarren puntua. Ba, ez di Laugarren. Bai. Dar cuenta de que se ha concedido licencia de obra a la entidad Visesa para la construcción de 41 viviendas y 60 y otras 60 viviendas en la parcela que está en Federico Barrenengoa. La primera fase, 42 viviendas se entregaron el día 20, oh, ya ni me acuerdo, hace 3 semanas o así, más o menos, y la otra estamos a la espera de que salga para apuntarse, para que se apunte la gente y luego se valore y en breve me imagino que quedarán las viviendas también, porque están casi terminadas, esas para verano se terminan, o sea que me imagino que sea ágil la entrega de las mismas. Y nada más. David, H. Bildu. Tenemos que votar la aprobación, la declaración de utilidad pública. Venga, pues cachera, David. PSE. A favor. Alde. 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 Onartzen dago batez ere. Bosgarren eta seigarren puntua, irisgarritasun hobetzeko neurriak dira biak, eta, lehenengoa Bañote beharrean, eta bigarrena Boriñorrean. Zeo zer esateko honi buruz? Honei buruz, ez? H. Bildu. Bozkatuko dugu. Lehenengo bosgarren puntua, PSE. A favor. Alde. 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 Bueno. Bai. Bai, en este punto deciros, bueno, ya ha salido en prensa, además, que van a ser las primeras viviendas que se van a poner los balcones adosados a las fachadas. Esto sí que es verdad que venía ya de atrás, porque van a poner el tema del ascensor en la parte de atrás de los dos, de los tres bloques, y sí que es cierto que venía ya lo que es el balcón. Lo que pasa que, han aprovechado ahora el Gobierno vasco para decir que Amurrio va a ser uno de los primeros pueblos donde se van a instalar, ¿eh? Y esta obra va ya. Antes, estoy en duda, yo creo que sí que van a empezar antes de verano a hacerlo. Lo que no me acuerdo bien es cuánto tiempo van a tardar. No me acuerdo muy bien, la verdad. Orain seigarren puntua, bozkatuko dugu, PSE. A favor. Alde. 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 Ba, onartzen da. Zazpigarren puntua, bueno, esto está, lo quitamos, sacamos de fuera del orden del día, se ha mandado el email, ¿verdad? Gero daukagu Amurribidean. Pleno eta gero, bale? Bale. Zortzigarren puntua, azken bilkuratik alkatetzak hartutako dekretuen kontu ematea. Zeo zer? Ba. Bale. Bueno, 11. orrialdean, esango dut lehenengo zenbakia eta gero ja, izenburua edo dekretuaren izena. 2025/74 dekretua da, izenburua aprobación del plan presupuestario 2026-2028. Bueno, dekretu honetan ez dugu informazio askorik aurkitu, baina dekretuan baitan, agertzen da kontu hartzailearen, bueno, txostenari buruz hitz egiten da. Plan hau, 2026 eta 2028 bitartean gauzatuko den plan bat da, eta dekretu honen bidez, onartu egin duzue. Hitz gutxitan esanda, plan hau udala ez zorpetzeko, ez? Horrela esaten da, bale. Plan bat da. Kontu hartzailearen txostena irakurtzen badugu, hitz hauek etortzen zaizkigu burura. Suntsitzailea, gogorra eta birrintzailea. Txostenaren ondorioetan agertzen diren esaldi batzuk irakurriko ditut tal cual, osea, gazteleraz, para que no os volváis locos. Las medidas propuestas atenúan una situación de necesidad de financiación, pero incrementan el ahorro corriente negativo. Hau da, neurriek diru faltari laguntzen diote, baina inbertsiorako are gutxiago uzten dute. Bigarren esaldi bat, las medidas por la vía de ingresos se están detectando eficaces, pero las medidas adoptadas por la vía de gastos, especialmente el gasto corriente, están resultando del todo ineficaces por su falta de aplicación. Hirugarren esaldi bat, comprobando la evolución de los capítulos del presupuesto de gasto corriente de los años 2024 y 2025, se detectan incrementos muy por encima de los incrementos en materia de ingresos. Hau da, gastuak igotzen ari dira diru sarrerak baino askoz gehiago. Hurrengo zatian edo paragrafoan kontu hartzaileak neurri batzuk proposatzen ditu. Eta gero, azkenengo esaldi bat, esango dut. Mientras la política de contención del gasto no sea asumida como un marco de referencia en la elaboración y ejecución de los presupuestos anuales, ninguna política de incremento de ingresos se antoja suficiente para corregir un déficit que se está convirtiendo en endémico. Hau da, diru sarrerak handitzea ez da nahikoa, gastua kontrolatzen ez badugu. Gainera, defizita ohikoa bilakatzen ari da. Eta azkenik, txosten honetan irakurri dudan beste esaldi bat itzuliko dut, hau da, kontu hartzaileak, ondo adierazten duen moduan, orain arte egoera honetatik salbatu gaituena aurrekontua osorik ez gauzatzea izan da. Eta orduan, honen inguruan galdera batzuk ditugu. Ze neurri hartuko dira, edo beste era batera esanda, ze gastu suprimituko dira, eta noiz izango genuen gu egoera honen berri, osea, eta noiz emango diguzue o dizkiguzue azalpenak honen inguruan. Vale, igual David quiere contestarlo con más en detalle, pero bueno, esto es una cosa que no es una cosa tan extraña, porque es verdad que la política de ingresos se está modificando para tener más ingresos, pero la política de gasto corriente, pues todos los años se amplía por partidas, por ejemplo, que son prácticamente, bueno, diríamos imposibles de bajar, porque son el capítulo 1 de personal, pues sube todos los años un montón y todavía incluso se reclama que suba más. Pues eso es un gasto que se amplía sí o sí. Hay otros gastos de mantenimiento de servicios de gas, de luz, todo el mundo es conocido en nuestras casas que todos los años sube un montón, pues esto de servicios. Entonces son gastos que sí o sí van a subir, no puedes recortarlos de ninguna forma porque suben. Los contratos, los servicios, lo mismo, muchos contratos pues, tienen aplicaciones de subidas de precios, etcétera. O sea, son cosas pues que se incrementa siempre el gasto, y para incrementar el ingreso en consonancia, pues claro, solo tenemos la fórmula de subir impuestos y tasas, que bueno, ya hemos tenido el debate aquí pues no hace mucho tiempo. Se está haciendo el esfuerzo por parte de todos los vecinos y vecinas de Amurrio, lógicamente, pues para incrementar los ingresos, para poder cubrir esos gastos, pero claro, para igualarlo, pues es complicado. De todas formas, decir también que estamos en un ayuntamiento que realmente tenemos un endeudamiento cero, ¿vale? O sea, que no es que digamos estamos en bancarrota, o sea, no tenemos endeudamiento. El presupuesto que se aprobó el mes de enero no iba a endeudamiento. Y bueno, pues lógicamente, pues hay que hacer ese análisis de ir controlando dentro de lo que se pueda, pues ese gasto corriente. David, ¿quieres decir alguna cosilla más? Sí. Bueno, esto casi sería igual en ruegos y preguntas, ¿no? Porque esto es sobre un tema de una, no es sobre un decreto concreto, pero el decreto es si tienes alguna duda sobre el decreto, ¿vale? Pero bueno, si quieres intervenir, sí. Vale, osea, konturatu gara honen inguruan, dekretu baten onarpena, osea, dekretu bat onartu duzuelako, eta bertan agertzen dira, osea, zortzigarren puntua izan da, dekretuen kontu ematea. Orduan, gure galdera da, osea, zergatik itxaron dugu, o itxaron duzue zuek puntu honetara arte, no? Osea, que nos enteremos de esta manera, izan ditugulako, bueno, esango ditut, data konkretuak. Kontu hartzailearen txosten hau, irakurri dudana orain, martxoaren 12an igo zen sarera. Dekretua urte honetako martxoaren 20an igo zen baita ere. Eta hilabete honetan, apirilean, eta ez naiz sartuko martxoan zer egin genuen, apirilean 4 batzorde informatibo izan ditugu, batzorde iraunkor bat, eta esan behar dugu justamente, gai honen inguruan hitz egiten den batzordea ez duzuela deitu, eta gainera izan dugu apirilaren 15ean baita ere aurrekontuen jarraipena egiteko lehenengo bilera, eta ez duzue honen inguruan hitz egin. Orduan, guretzako oso marko ona izango litzateke, mahai hau, ez, jarraipen mahai hau, neurri konkretuak, guztion artean adosteko. Bueno, deciros que este informe que se para es un informe anual que hay que hacerlo siempre todos los años, o sea, no es una cosa casi nueva, o sea, eso, todos los años se firma ese informe porque se exige y bueno, pues, vale, pues, podríamos hacer el seguimiento sobre ese informe, pero que no es un informe nuevo de ahora de que hemos hecho algo nuevo, ¿eh? Todos los años se manda ese informe, pero hay que mandarlo, ¿vale? Todos. Vale, beste informazio gehiago, ba, dekretuaren bati buruz? Ez. Ba, bueno, pues, 9. puntua, da, ba, azken bilkuratik funtzionarioekin hartutako ebazpenik berri ematea, hemendik ezer ez da? Ah, de nada. Eta 10garrena, ba, bueno, pues, tokiko gobernuko batzarrean hartutako erabakien berri ematea. Hemen ere ez, ezta? Ba, ruego eta galdera, bueno, lehen baino, bueno, ba hori, baino lehen, ba, galdetu taldei, ba, si queréis meter algún otro punto del día, o sí, de PS, EH Bildu, ba, erregu eta galderak. Bai, orain dela gutxi jakin izan dugu San Roke gainean eraikiko dela, zentral eoliko berri bat. Eta proiektuak 113 metroko 7 aerosorgailu aurreikusten ditu, eta Amurrioko landa eremuan, oraingoan bai izango du eragin zuzenean. Bueno, ba, ea ze jarrera iritzi izango duen, zuen aldetik, gobernuaren aldetik, proiektuak. Sí, pues el proyecto creo que se llama Mendi, me suena, y sí, vamos a hacer las alegaciones. Yo no sé si están ya, Iñaki estaba, Están en ello, estaban sí, con ello, sí, pero bueno, están en ello. en la línea de lo que se hizo con el de Lu, ¿cómo era el otro? La Gorri, pues bueno, nosotros mandaremos nuestro informe de alegaciones en base a, pues, nuestro planeamiento, lógicamente, y en este caso solo en Amurrio, entonces, pero tendrá que subir a Diputación Foral de Álava para el plan especial, etcétera, ¿vale? Pero nosotros haremos, están haciendo el informe, yo creo que. Sí. Vale. Ya. ¿Algo más? ¿Alguna más? Nekane, zuk? Ah, bale. Ba, pues, 6:16, ba, direnean, ba, amaitzen dugu, ja? Bale? Eskerrik asko.